Bueno, ba, kaixo. Hemen ditut, ba, gaur egun existitzen diren maskarilla mota batzuk, ohikoenak hain zuzen ere. Bueno, hemen hiru mota ditut. Hauze da, maskarilla higienikoa. Maskarilla mota hau, normalean, ba, telazkoak dira, eta kasu askotan etxean egiten direnak dira. Bueno, ikusten duzuenez, maskarilla mota hau ez du filtrorik, bakarrik tela da. Orduan, bueno, ez da oso gomendagarria. Munduko osasun erakundeak esaten du, ba, bueno, maskarilla hau testik pasatu ez duenez, ba, bere eraginkortasuna ez dagoela frogatuta. Baina horrek ez du esan nahi koronavirusetik babesten ez gaituena. Babestuta sentitu gaitezke, baina bere eraginkortasuna ez dago frogatuta. Beraz, ez dira oso asko gomendatzen, bale? Gero hemendik daukagu maskarilla kirurgikoa. Hau oso erabilia da ba, osasun arloan, batez ere ospitaletan, gero bebai, ba, ambulategietan. Hau gomendatzen da zergatik. Ba, ikusten dugunez, maskarilla bi alde ditu. Kanpoko aldea eta barruko aldea. Kanpoko aldea normalean kolorekoa da. Eta hau impermeablea da. Gero barruan filtro bat dauka eta hemen kapa hau gure ahoarekin itxatita dagoena da eta hau ba pues erosotasuna ematen digu batez ere. Maskarilla hau zelako babesa ematen digu? Ba, bueno, babesten gaitu guri parte oso txiki batean, baina besteak babesten ditugu. Orduan, hau erabilera, honen erabilera, da, ba, danok erabiliko bagenu maskarilla hau, danok babestuta egongo ginateke. Beraz, maskarilla honekin guk ez dugu kutsatzen, bale? Eta hemen dugu maskarilla, beste maskarilla mota bat, FFP2koa. Bueno, maskarilla hau bi motatako babesa ematen du. Gurekiko babesa, osea, gu babesten gaitu, eta besteak babesten ditugu. Zergatik babeitu? Maskarilla hau filtro gogorrago bat, lodiago bat du. Hemen ikusten da, lodiagoa dela. Eta, ba, kirurgikoa bezala bi alde ditu. Hemen errazagoa da jakitea zein den kanpoko aldea eta barruko aldea, ze bakarrik ba, modu bakarra dago jartzeko. Kanpoko aldea impermeablea da, neurri batean. Eta ba, barruko aldea ba, erosotasuna bakarrik ematen digu. Eta barruan, ikusi dugun moduan, filtro lodia dago. Zergatik ematen digu ba, babes bikoitza hori, ze gu oso babestuta gaude maskarilla honekin, eta besteak babesten ditugu. Bueno, beste motatako maskarilla batzuk daude, FFP2 maskarilla beste batzuk daude filtroa dituztenak. Hauek ez dira gomendatzen, zergatik filtro horretatik gure gu badukagu virusa, virus hori filtro horretatik ateratzen delako. Eta bueno, ba, bakarrik maskarilla hau izatekotan ba, erabili dezakegu bai, baina bi aukera daude. Maskarilla kirurgikoa gainean jarriz, filtroa ondo tapatuz, edo filtro horretan ba,
esparadrapo batekin, filtro horretan ba itsatsi esparadrapoa eta ondo itsatsita utzi eta horrela saihestuko dugu ba gure birusa edo gotita horiek ateratzen. Bueno, eta maskarilla hauetatik zein da gomendagarriena? Bueno, ba kirurgikoa, zergatik? Kirurgikoa danok eramango bagenu, denon artean babestuko ginateke eta orduan ba inor ez litzateke kutsatuko. Así que hau da aukera ekonomikoena eta seguruena danok erabiltzen badugu noski.